Etorkizun handi oro ikuspegi batetik abiatuta jaiotzen da. Gure helburua beti izan da teknologia eta hazkundea gure inguruko ongizatearekin uztartzea. Gure diseinua kohesio abantaila kontzeptuan oinarritzen da. Produktibitatearen eta bizitzaren arteko muga ikusezina gainditzen duen arkitektura da, zentzu guztietan hazteko diseinatua. Puntako teknologia eta bizi kalitatea batzen ditugu. Efizientzia jasangarri handiarekin diseinatzen dugu. Teknologia, kultura, errespetua eta batasuna. Gizarte onura jasangarria sortzen dugu, gure lurraldeari osintxuri balioa emanez. Talentua erakarriz eta inguruaren iraunkortasuna bermatuz. Kohesioa sortzen duen arkitektura bat. Hurrengo belaunaldi industriala birdefinitzen duen diseinua. Hori da Soraluze Campusen ikuspegia.